Deustuko kanala irekitzen denean, irudiotan ikusten duzuenaren antzeko itxura izango du Bilbo erdiko toki estrategiko honek. Egun, penintxula bat den Zorrotzaurre auzoa irla bihurtuko da. Artezean 420 metro inguru dira eta 350.000 metro kubiko atera beharreko lurko purua. Zorrotzaurre ez da inkomunikatuta geldituko, kanala irekitzearekin batera, zubi berri bat eraikiko da Deusturekin lotzeko. Hori guzti hori posible egingo duen akordioa sinatu dute gaur udalak eta Jaurlaritzak. Garrantzi handiko akordioa da, uholderik izan ezkero, Bilbo inguruko itsasadarraren ertzetan izango duen eragina eta arriskua neurri hande batetan gutxituko duelako. Uholde arriskua gutxitu ez ezik egitasmo handia izango da Bilboren etorkizunerako. Esta es una obra que cuesta mucho dinero, pero es una obra estratégica. Dirutan barik lurretan ordaintzen du Jaurlaritzak dagokiona. Jabego pribatuak bere partea ordainduko du eta gehiena udalak ipini beharko du. Dirua lortzeko izango da hurrengo buruko mina. Guztira 25-30 milioi euroko inbertsioa da. Este mismo año, si no hay una hecatombe. Urte amaitu orduko lanak hasita egotea nahi du alkateak. Orduan hasiko dira urteetan aztertu eta eztabaidatu den proiektua egia bihurtzen.